Euskadin dena prest dago ikasturte berriari hasiera emateko. Ia 350.000 ikasle hasiko dituzte ikasketak urrengo egunetan. Euskadin guraso gehienek eskola publiko aukeratzen dute beren seme-alaben hezkuntzarako. Kalitatezko eskola bat eta krisiak kalte egingo ez dionak. Balore demokratikoetan oinarritzen da euskal hezkuntza eta horretan jarraituko da lan egiten ikasturte honetan ere. Eta 2011-2012 itxaropenaren ikasturtea izango da. Behar bada, indarkeria terroristaren behin betiko desagerpenarena. Eta ziurazki, eta gabe Euskadi hobea izango da, eta hezkuntza hobea izango da. Marko hirueleduna hedatu egin da ikasteetxeetan, baita ikasgelen digitalizazioa ere.